Gustatuko litzaiguke ezagutzea zuen zentroko proiektu berritzailea, zuen zentroaren zera izena Abilaneda ikastetxea da, Sodupen kokatuta dago, eta bueno, kurtzo honetan martxan jarri nahi duzue proiektu berritzaile bat, eta bueno, gustatuko litzaiguke aldez aurretik jakitea nondik sortu zen ideia, eta zeintzuk izan ziren lehenbiziko pausuak aurrera edo martxan jartzeko planteatutako proiektu berritzailea. Bai, aurten jarri dugu ja martxan, dagoeneko jarri dugu martxan AIPAZ-ekin lan egiteko metodologia berri bat, eta bueno, hori erabakitzera eraman ginduen hainbeste gauza izan ziren, ezta? Alde batetik, konturatu ginen, argi dagoena da, gaur egun natibo digitalak edo aro digitalean jaio diren ikasleak ditugula, eta beraien lotura kognitiboak era guztiz ezberdinak bat direla, ez direla gureak bezalako, ezta? Pentsatzeko beste era bat dute, eta bueno, guk uste dugu, uste genuen, horretara bideratu behar genuela gure irakaskuntza, eta hori aprobetsatu behar genuela, beraiek motibatua sentitzeko eta beraiek hobetu ikasteko, ezta? Beste alde batetik, argi dagoena da, bueno, iraganeko edo gaur egungo edo etorkizuneko langileek, bueno, langileen ezaugarriak guztiz ezberdinak direla, eta bueno, ezaugarri ezberdinak bete behar dituztela, eta horretarako bueno, gure irakaskuntza mota ezberdina izan behar dela. Eta bueno, beste erabakitzeko beste arrazoi bat izan zen, bueno, azken batean kurrikulumak ere gaur egun markatzen digu, eta aldaketa nabarmen bat izan da, eta kompetentzietara bideratu behar ditugula gure ikasleak, ezta? Gaur egun gure ikasleak gauzak buruz jakitera baino bultzatu behar ditugu arazo konplexuak konpontzera, ezta? Eta hori da, horiek izan dira oinarrian, behar guk izan ditugu motivazioak hau aurrera eramateko. Bidea, bueno, bidea luzea izan da, eta azkenengo, bueno, beste gauza bat, bueno, interneten sarrera agian importanteena, ezta? Gaur egun internet hartu duen garrantzia, ikasleek dispositibo digitalak badituztela, eta pentsatzen genuen hori bere hori sartu behar denuela hori dispositibo horiek edo internet klaseetan. Orain arte sartu zen hori Eusko Jaurlaritzako Eskola 2.0 proiektuaren barruan, baina zeo zer egin behar denuela pentsatzen genuen orduan hortan. Eta bueno, behin hori ikusita aldaketa hori derrigorrezkotzat eman genuenean, hasi ginen era ezberdinak ikusten, ezta? Alde batetik, genekien dispositibo bereziak sartu beharko genituzkela, ez genekien ze motatakoak izango ziren, baina metodologia ere aldatu nahi genuen. Ez genuen nahi dispositibo berri horrek betiko liburua ordezkatzea eta gauza berdina izatea, ezta? Orduan erabaki genuen talde ezberdinak egin behar zirela, batzuk dispositiboak aztertzeko, beste batzuk bibliografia aztertzeko, pedagogiari dagokionez biografia ugari aztertu genuen, ze metodologia erabili behar genuen aztertu genuen, eta horrek lagundu zigun eraberean erabakitzen gure metodologia berri horrek dinamikoagoa izan behar zuela jakinda, ze dispositibo mota erabili behar genuen lagundu zigun erabakitzen, ezta? Alde batetik, mugikortasun hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, dinamikotasun bat behar dugulako klasean, eta arazoak kurrikulumak dioen bezala, arazo konplexuak konpontzeko edo aurre egiteko behar ditugun metodologiak ezberdinak izan behar dira, eta horregatik erabaki genuen AIPAZ-a erabiltzea. Zergatik AIPAZ-a? AIPAZ-a alde batetik ikusi genuen mugikortasun hori ematen digula, eta Apple ikusten genuen Androiden eta beste dispositibo batzuen aurretik bazegoela aplikazioen inguruan eta pedagogia munduan murgilduago eta sakonago landua bazuela. Eta hori izan zen dispositiboa aukeratzeko arrazoietako bat. Horra heltzeko bizitak egin genituen, bizitatu genituen zentro batzuk, batzuk erabiltzen zituen zituzten AIPAZ-a, beste batzuk Chromebook-ak, orduan ikusi arabera pentsatu genuen hori AIPAZ-a zela
benetako edo hartu behar genuen erabakia edo tresna, ezta? Bai, beti gelditzen da gero ekonomia mailan ere, bueno, ze arazo sortu zezakeen, ba, eramangarria izango zen edo ez aztertu genuen, eta azterketa horrekin, ba, bueno, ikusi genuen gurasoei ezila suposatuko beste gastu estrarik edo hiru urtetako liburuak ba, ordezkatuz olako dispositibo bat erostea posible zela, eta bueno, aurrera jo genuen. Eskola kontseiluan presentatu genuen, aurkeztu genuen, onartu zuten, familiei aurkeztu, harrera positiboa izan genuen, eta aurrera, gaur egun, bueno, hilabete honetan hasi gara aipatarekin, eta bueno, irakasleen izugarrizko lanaren ostean, noski hauek bueno, sortu behar izan dugulako hainbeste material digital, ba, bueno, aurrera lateral izan dugu, eta hilabete honetan hasi gara iPadekin klasean lanean, eta bueno, motivazioa aldetik, guztien ditugu ikasleak oso motivatuak, eta baita irakasleak ere. Eta, bueno, azaldutako lana eta prozesua ba, egin ondoren, nola zertaz doa, boda, ze motatako lanak, nola erabiltzen duzue iPad geletan? Bai, bueno, guri askotan gustatzen zaiguna azpimarratzea da, iPada bera erraminta bat baino ez dela, ezta? Eta bueno, garrantzitsuena aldaketa metodologikoa izan dela. Aldaketa metodologiko honetan, argi utzi dugun bezala lehen, helburua da ikasleek eurek beraien arazoak, eguneroko arazoak, arazo konplexuak eta zenbat konplexuagoko be, ba, konpontzen jakitea. Eta orain arte ikusi duguna da, ba, bueno, bizi izan duguna urte askotan zehar buruz gauza ikastea izan dela. Eta horretarako ez digula balio, ezta? Ez digu. Bere garaian buruz ikasten genuen informazio guzti hori, gaur egun interneten daukagula, eta gure kasuan, ba, iPadean daukagula. Noski, informazio guzti hori filtratzen eta lantzen jakin behar da, hori da gure helburutariko bat, filtrazio hori eta lantze hori eta aukeratze hori ba, bueno, egiten irakastea. Eta bueno, beraiek ere ba, ikustea ba, informazio hori badaukatela eta informazio horrekin zer egin alduten, nola joan daitezkeen aurrera eta zertarako balio duten. Lehen etxean ikasten zutena, ba, azterketarako ikasten zuten, buruz ikasten zuten, gaur egun gauza batzuk ikasiko dituzte etxean eta ikasgelan ba, landuko ditugu, sakonago eta irakasleari galdetuko diote eta horrela ba, asko zere sakonagoa izango da, ba, bueno, fruitua, ezta? Bai, aplikazioa hori ditugu esan, baina bueno, bosgarren eta seigarren maila, aurten bosgarren eta seigarren mailan hasi gara, eta ba, bueno, iaz ja prestatu genituen ikasleak ba, beste ordenagailuekin lan egiten zuten, aurkezpenak egiten zituzten, hau da, ja, ez dira utzetik hasi. Hau da, zeo zer ja ba bueno, erabilita zeukaten eta bueno, izan da ba beste pauso bat, pauso handi bat, baina bueno, ja ideia ba genuen eta hori ba, naiz eta erramienta edo tresna ez izan, baina ja bagenekien zer nahi genuen. Orduan ba bueno, aurten izan da pauso handiena. Claro. Printzipioz martxan dago proiektua, esperientzia askok ja ezagunak ezagutzen dituzue, etorkizunari begira nola ikusten duzue zuen eskola planteatutako proiektua edo beste proiektu batzuk hor buruan daude, hor martxan jartzeko, bueno, argi duguna da, bideo hau hartu dugula eta bideo honetatik ezin garela ereten, zergatik gizartea bideo horretan doalako eta bueno, eskolak beti joan behar du gizartearen bidean. Orduan, ba, bueno, gutxienez urrengo hiru urteetan, ba, bueno, hori adostu dugu gurasoekin, ba, bueno, jarraituko dugula iPadekin. Zergatik gutxienez hiru urte, ba, hiru urte horietan amortizatuko genukelako ekonomikoki iPada. Baina bueno, hori printzipioz hasteko baino ez da eta gure helburua da gutxienez DBH amaitu arte ba iPada erabiliz jarraitzea. Normalean halako esperientziekin bueno, asko hitz egiten da batez be lehen komentatu zuen bezala ba
beste eskoletako esperientziak eta umetzikiekin ezagutzen dudalako horre aipatzen erabilpena zuen eskolan ere hor dago, ezta? Aurrezkuntza mailan bai, ikutzen gora bera. Horrein dela lauak urte hasi zen erabiltzen iPada aurrezkuntzan. Bos urteko gelan, lau urteko gelan, lau eta bos urteko geletan, batez ere joku moduan hau da gauzak ikasteko, baina normalean jokuak erabiltzen ziren, eta bueno, izan zen, ba, gurasoak pozik, umeak bebai, hau da, iPadekin, ba... Motibatuago, bai. Hori, eta, bueno, hortik jarretzen gara, oraindik baditu, eta badaukate bere ordutegia, iPadak erabiltzeko, eta hau izan da beste... Kasua izan da, oraingo hau, bosgarren dosi garra mailan aplikatzen ari garen hau, ba, aldaketa sakonagoa izan dela, ezta? Eta evidenteagoa, betiko irakaskuntza urte askotan zehar, seguruenik nire aitona monei jaso zutena, eta orain dela gutxi arte antzekoa izan dena, ba, bueno, horrekin apurtu eta gauzak aldatzera joan gara. Eta bai orain arte esperientzia txiki horiek izan ditugula, eta hor ikusitako emaitza honek lagundu digute, ba, erabaki hau hartzen. Bale, ba, eskerrik asko egindako lanagatik, animo, eta nire ustez alako esperientziak martxan jartzea oso lagungarria da, ba, bueno, gizarte osorako, oso kaipatu duzun bezala, eta eskerrik asko. Zuei.